Sainazio ikastola 77. urtean sortu zen San Inazion. Sasoi hartan oso zaila zen euskararen aldeko edozein ekimen aurrera ateratzea, are gehiago Sainazio auzoan, ezta? Asmo nagusia Sainazio auzoa euskalduntzea zen, eta zelan lortu zen? Lortu zen herri ekimenari esker, auzolanari esker, eta jende askok eskainitako laguntza, denbora, dirua eta ilusioari esker.